Kaixo lagunok, zer, Eneko nola dabilen bere irudiarekin erabat arduratuta. Nik uste dut gure futbolariak bere lagunak ere ja nazka-nazka eginda dauzkala. Baina, bueno, gu gurera. Aste honetako kantuen anekdotak, xelebrekeriak ezagutu nahi dituzue? Bat, bi, hiru, lau, goazen! Argazki sesioa oso protagonista izan da aste honetako atalean. Eneko oso arduratuta zegoen bere itxurarekin. Nola jarri, hemen guapo nago, hemen ez nago, baina bere lagunak ez ditu argazkitan erakutsi nahi. Eta noski, eurei etzaile hori gehiegi gustatu. Gogoratuko dugu nola eraman duten egoera hori abesti honetan? Zenbat denbora galtzen dugun, zenbat obsesionatzen garen, sare sozialetan ze irudi eman nahi dugun pentsatzen, ezta? Bueno, horixe bera salatu nahi izan du ETS taldeak kantu honekin. Banda hau azken hilabete hauetan gainera, konfinamentu garaia izan dugula eta kantu hau oso ezagun egin zuten. Zurekin batera, badakizu zein den, ezta? Ta elkartuko gara berriro, gure betiko lekuetan. Zabalduko ditugu besoak, besarkatuz gure animak. Ai eta Mai, pasaden astean lur jota utzi genuen, aste honetan ere burua altxa ezinik dabil. Eta horretan dela, hauxe kantatu zuen, Sorotan Beleren Uso Zuria. Bakean nahi dut, nire barnean, ez da inolaz erraza. Bakean bizitzea. Haze horitzapenak Sorotan Bele taldearekin, ezta? Bueno, Euskal Herrian noizbait fan fenomenoa ezagutu baldin badugu, talde honekin egin dugu. Eta pentsa lehendabiziko urteetan ze arrakasta izan zuten, orduko Euskadi Gaztean ere, talde erreferentea izan zela. Aurten, 30. maketa lehiaketa ospatuko dugu. Pentsa, beraiek 2. irabazi zuten. Ze presente fan fenomenoa aste honetako atalean. Sorotan Belerekin bere garaian eta ETS-erekin gaur egun zalantzarik gabe. Datorren astean abesti eta musika gehiago. Aio! Gaztea.